Bueno, hori izango da, etorriko da, alderdiak hautagai egokienak bilatzen dituzte, eta momentu bakoitzean hautagai egokiena emakumezkoa edo gizonezkoa izan daiteke. Eta, bueno, tokatuko dare bai, izatea horrek ez du esan nahi gutxietzten denik emakumeen figura, eta ez alderdiak bilatu behar duena da pertsonarik egokiena. Gure kasuan Iñigo Urkullu da. Aurrerantzean ikusiko da.